A ber, hasiko gea... Bueno, hasiko gea iraileko oiko plenoa. Vale, lehenengo puntua uztaileko akta onartzea. Norbaitek ez bozkatuko dugu aldeko botoak. Hau batez. Bigarren puntua etxez etxeko zerbitzua arautzen duen erreglamenduaren aldaketa. Informazio batzorretan azaldu zen bezala, etxez etxeko zerbitzua arautzen duen erreglamendun aldaketa da, baina aldaketa dagokio ordaindu behar dan kopuruari eta bar, erreglamenduan sartzen zen zerbitzuagatik ordaindu beharreko kopuru hori eta ordainketa guztik ordenantza fiskaletan sartuta egon behar dienik, ja txukundu nahi da, datorren urteko ordenantza fiskaletan txukunduko da eta erreglamendutik aterako da ordainketai dagokion zati hori, berez dagokiolako ordenantza fiskaletan egotea, eta horrela egingo da bai ongizateko eta beste zerbitzu askokin ere bai, jasota zeudelako ordaindu beharreko tasak beste ordenantza batzutan eta ordenantza fiskaletan sartzeko, hori da egiten den aldaketa. Hau batez. Hirugarren puntua harrera planaren onarpena. Hemen bai, batzordetik azaldu zen pixkat, goen dela denbora bat aurkeztu zen, denbora bat eman zen pixkat baita ere aztertzeko. Azkenen harrera plan honen helburua da, azken urte guzti hauetan ordizin egin dien hainbat ekimen, jasotzea, sistematizatzea, urteko kronograma bat finkatzea, eta egiten dien lan guzti horiek harrerari dagokionez jasota egotea plangintza baten, eta baita ere logikoki helburuak finkatzea zer egiten den eta zertarako. Planak gauza asko jasotzen ditu, azalduta daude, baina hori da ona dakarkiguna, eta izango da ongietorri ordiziara harrera plana onartzea, eta hemendik aurrea egiten dian ekintza guztik plan honen arabera edo oinarrituta burutzea. Hau batez. Laugarren puntua 2022ko ordenantza fiskalen eraskinaren aldaketa. Aldaketa hau baita ere, osaketa bat da, 2022 onartu zen aldaketa bat kontribuzioari edo plusbaliei zegokien gainbalioari kalkulatzeko metodagatik, hor badakizu sententzi bat atera zala, eta ordenantza foral aldatu zen lehendabizi, eta gero ordenantza bakoitzak guztiak egokitu genitun udaletxe bakoitzak. Eta hor, bai egiten dena da, ordenantza foralean azaltzen zian kalkulatzeko hainbat irizpide koefiziente eta xehetasun ez zeuden jasota ordenantza fiskalean, eta horrekin egin nahi dena daia txukundu, eta ordenantza foralean agertzen dian araubide edo koefiziente guzti horiek ere ordenantzan jasotan gelditzea, gure udaleko ordenantzan. Bozkatuko dugu aldeko botoak. Hau batez onartzen da. Bosgarren puntua oposaketa tasare berriaren onarpena. Kasu honetan ere bai, denak dakizue jakitun zeate atera dalako, udaletxe guztiak argitaratu dituzte beraien estabilizazioko postu guztiak, OPA guztiak argitaratu dira, horrek ekarriko du datorren urtera begira sekulako oposaketa pilo bat, eskaera pilo bat, eta udaletxe guztietan, hainbat, udaletxe gehienetan batzuk onartu dute, baina denak daude hortan, aurretik ere beste batzuk bazuten, guk ez geneukan,
eta da oposaketak burutzeko tasa bat jartzea, ikusten dalako bestela bilakatu behar dela kudea ezina, hainbeste eskaera sartu baldin badaitezke eduki behar ditugun prozesu guztietan. Orduan, hori da, tasa hori etzan existitzen, 6. ordenantza fiskalak arautzen ditu tasa hauek, eta azkenean da, orain arte etzegon kontzeptua, 20 euroko kontzeptua sartzea, gutxi gora bera, poliki udalerri guztiak ondokoak eta Gipuzko mailan ere denak egiten ari diren moduan. Bueno, gure artean eztabaidatu egin dugu asunto hau, zeren iruditzen zaigu bata lehenengoz galdera zergatia 20 euro bakoitzak, ez dakit, suposatzen dut beste udaletxeetan ere 20 euro izango direla. Arazoa ikusten dugu nolabait, kosto bat da dauke, baina da lanpostu baten bila dagoelako jendea, ez? Behar bada jende bat izango dela langabezian dagoena, adibidez, eta 20 euro behar bada diru kopuru, majo, ez? Pertsona batzuentzako. Gu planteatzen genuen edo gestea kantitate hori, kantitate simboliko batea 10 euro bakoitzak, eta ez balin bada ere, kasu guztitan, bueltatzea diru hori hainbeste pertsonei presentatu egiten direna, bai probata eta bai gero deialdia edo deitzen zaienen lan horreta, zehatzeko, lana egiteko. Orduan behintzat gutxienez hori, bueltatzea diru hori pertsona haiei. Zen, jartzen da argumento bezala, esan ez, beste jendea aurkeztuko, bere izena emango do, etorriko da, baina gero ez do gauzatuko, beste herri batea jungo die edo delakoa, ez? Orduan hori, bai, izan dezake, baina ikusten dugu ere, bintzet aurrea segitzen duenai, eta segitzen dugu, prozesu horreta segitzen duena, eta gero deia egiten zaienen lanen hasten denei, horrei voltatzea tasa hori. Bai, hainbat kontu alde batetik ez dakitena da tasa itzuli daiteken. Orduan hori aztertu beharko genuke, itzulgarria dan. Edozein kasutan, mila proposatzen dizutena da, gauza berri bada, orain onartzea goaz, baina aurten indarren ez da jarriko prozesuik ez dalako egongo. Hemendik gutxia bilduko gea ordenantza fiskalako onartzeko ordenantza fiskaletan berriro sartuko da datorren urterako orduan horreukiko dugu aukera. Ez dakitena da, indaiteken zehaztu, ze egie da, hau ez dagoela hainbeste bideratuta oposaketa lehiaketa izango dutenetara, baino lehiaketa bakarrik izango dienetena. Esan nahi dut, oposaketa batea, asko beti dago portzentaje bat, jendea aurkezten da oposaketa batea, asko, hor portzentaja ez dianak aurkezten azterketa egunea, baina normalen azterketa daukaten, oposaketa fasoi daukatenetan hain inflatuta ez dago. Hemen gertatzen da gehienak izan behar diela, o gehienak asko diela meritu balorazio bat. Orduan, klaro, meritu balorazio baten ez dezu azterketa baitin behar, ez dezu ez ergaltzen. Orduan, hor dagon bildurra da, izugarrizko Gipuzko mailan ez, Euskal Herri mailako funtzionariak izan daitezkenak ere, hor oinarriak ere ikusi behar da nola dagoenen, ez zaizu ezer kostatzen. Prestatu behar dezu zure kurrikuluma, zure esan nahi, zure dosierra, zure meritoekin, eduki dezakezu hori, eta eskakizun berdina aurkeztu dezakezu Gipuzkoako udalerri guztitan, ez? Eta horrek ekarri behar do, imaginau, 1000 eskara sartzen baldin badie, merito guzti horiek banan jarri behar die eta aztertuin behar die. Orduan, nahi dana da honekin da hori bideratzea. Orduan, guk planteatzen duguna ez dakitena da, aurten ez du eraginik izango, orduan, urrengo ordenantza fiskalen marko orokor hortan onartzea, geratu daiteke mai gainen, eta hobeto aztertzea, baino esan nahi dut daudela aukera ezberdinek daude, eta hemen benetan begiratuta dago meritoen balorazio hortara. Ze oposaketa batek bai eskatzen du, apuntatzen denak, badaki azterketa badagola, eta beti daude batzuk,
por si suena, ba igual apuntatzen naiz apuntatzeagatik, baino benetan udaletxetan egindan hausnarketa edo ez da inbeste oposaketa dutenak, baizik eta meriton balorazioa dana. Ze zuk behin prestatzen baldin badezu zure meritoena, aurkeztu dezakezu hori registro guztitan, konbokatoria guztitan, ez? Orduan hor bai jarri nahi da esatea, bueno, ba interesa daukanak logikoki meritoen balorazio horiek gehienak daude bideratuta etxean edo bertan denbora asko da makiten interino horiei. Orduan, helburua hori da, egia da, hobeto zehaztu daitekela. A ber, tasa honekin batetik ekidina da zuk esan dezuna, nun jendea igual aurkeztuta gero ez presentatu, baino baitare egonkortzo prozesuak nola oso masiboak izango hien eta denboa baten udal langileen kopuru bat horta dedikatu beharko sortzapena zerga honen zerga egitatea da justu tramite administratiboa hastean garaietik. Hoi da zergan menpe jartzeana ez gero aprobatuko dun edo ez dun gauza bera gertatzea lizentzia eskaerarekin. Lizentzia zuk eskatzezunen eskaera tramite administratibo zergapen ematezu da sortzapena. Gero lizentzia emateizuen edo ez, hoia ez da ordenantzan menpe zindezu horta baldintzatu. Orduan, helburua da, nola bate izangoan karga administratibo dirusarrerakin edo konpentsatzea. Ze beti baitare aurrekontu mailan diruzainak edo ikusi duna da gastuaren alderdia beti gehiago landuta bai, baina dirusarrerake konpentsazioan joan behar duela. Orduan, beste bide bat izan leike dirusarrerake gorak egiteko. Zeneko gabezia ikusi die. Trasladar el tema al debate que hagamos sobre tasas, impuestos y precios públicos, que no va a ser, y tratar todas las tasas y todos los impuestos de forma global. Entendemos lo que significa, pero bueno, preferimos que se traslade al debate de las tasas, que será el mes que viene, me imagino, el mes que viene. Ze uste deu, urrengoako? Bai, utziko ordenantza orokorren lanketan urrengoako. landuko dugu, bai. Ez, bueno, guk ere printzipioz nahiago genduke aurrerago ustea. Eta egia da, Mirak esan duen bezala, langabezin daudenentzat eta, igual, excepzion bat kontutan izan beharko zala, tasa hori, ordaindu gabe albaldin badute aurkeztu, baina, guk ere nahiago dugu aurrerago ustea. Bai, langabezian daudenai esentzioa edo jartzea badao edo egoera gehiago kontemplatzea, bai. Orduan gehiago zehaztealdea hurrengoak uste. Esartuko dugu ordenantza oro fiskalen nola 6garrena osorik dauzken aldaketakin non hartuko dan, utziko dugu mai gainen eta aztertuko dugu alde batetik hori esentzioen aukera, ze salbuespen edo jarri daitezken, langabeziarena nik uste egokia eta justoa dela, eta gero, pixkat ez dakitena da gehiago zehaztu izango dugun prozesuen araberan, ze esaten dizut, berez denak eukiko dute bere lana, baino meritoen valorazio hori da pixkat administrazio mailan bai foru aldunditik eta bai udal guztitatik oraintxe momentu honetan dagon bildurra da prozesuak, jartzeko zaitasunak egongo dira, baino abalantxa handiak baldin badaude meritoen valorazio horiek lan asko ekarriko dutela, ez? Eta hori da pixkat, esatea, aurkeztu da ia jende guztia, baina aurkezteko pixkat, esatea, kostu hori jartzen dut, pixkat interesa daukan aurkezteko, ez? Ze, 20 euro baldin bada hemen, baina Beasainen, Idiazabalen, Lazkaun, Tolosan, aurkeztu nahi danak ondo neurtu beharko do benetan bere interesa, ze bestela indiskriminatua izango da. Bale, ondo da. Urrengo puntua orduan segituko dugu. 6garrena udal talde sozialistak aurkeztutako mozioa, herritarren bizikidetza eta espazio publikoen erabilera eta garbiketa arautzen dituen ordenantza bat egiteari buruzkoa. Creo que habéis leído ya la moción, tampoco voy a extender, pero el objeto de
públicos de debate en torno a una ordenanza que regula unos ámbitos de la vida de la comunidad interesantes, importantes y que hasta ahora, con la ordenanza que está vigente, se ha cumplido ni tiene viso de cumplirse. El objetivo principal es sobre todo empezar a dar ese primer paso para elaborar una ordenanza de forma participativa, hablando con los colectivos que hay que hablar, hablando entre nosotros, ponernos de acuerdo, y sí intentaría que fuera antes de comenzar el año, para que por lo menos en la nueva legislatura los nuevos editores tengan una orientación clara, consensuada y que se pueda llevar a cabo. Creemos que es interesante abrir ese espacio de diálogo entre todas las fuerzas políticas por un lado y los agentes sociales por otro, a ver si llegamos a un acuerdo de mínimos y podemos empezar a tener una organización con más orden en este terreno. Que se respete el patrimonio histórico-cultural, que se respete las propiedades privadas, poner un poco de orden en sí, que establecer espacios concretos para que se puedan usar pancartas, poner un poquito de orden y que se pueda, o tratar de seguir. Sabemos que en algunos sitios que hay ordenanzas de convivencia mejor elaboradas y más completas que la que tenemos, pues tampoco es que resulte la tarea fácil, pero yo creo que tenemos que intentar agarrar el tema y ponerlo en la tabla de datos si es posible. No única esperanza que tenemos que se abra el proceso. Luego ya hay un grupo profesional y a ver qué sale. Guk zentzu hortan aipatzen dezun modun prozesu bat irikitzea eta parte hartze prozesu bat irikitzeakin ados eta ordenantza hori eguneratzearekin ados. Kontraesankorra pixka da, kontutan izan da, urrian egon da urte bukaerarako prozesu hori amaitutzat izan nahi izatea, ez? Nahi zaila iruditzen zait, irudikatzea olako ordenantza batek jasotzen dituen elementu guztiok horrekin eta adostasunak aipatzen dituzu eta parte hartze prozesu bat eta eragile sozialekin hitz egitea. Baina gero, abenduak 31ako data hori jartzen badiogu gure buruari, ez dakit bata bestearekin bideragarria izan daiteken, baina zentzu hortan, hori eguneratzean inguruan ados. Egia da, eta aipatzen zendun baita ere, horregatik irutzen zait garrantzitsua dela eragilekin hitz egitea eta parte hartze prozesu hori zabaltzea, komentatzen zendun, Iñaki, beste udaletxe batzutan ere badaudela ordenantza, landuagoak edo, eta ordenantza bera lantzeak edo bete arazteak ez dula egoera hobetzen, ez baldin badakar parte hartze prozesu hori. Gainontzean bakarrik gaineratu ordenantza daukaguna indarrean dagoela 2000, zuk esan dezun bezala, 1982tik, eta esan dezu ez dala betetzen, zentzu hortan adieraztea alde batetik logikoki ordenantza horrek ez ditu arautzen, ezin ditu arautu, ezin dielako egin pintadak, eraikinetan dauden horiek, arautzen ditu kartelak eta pankartak, eta zentzu hortan egunean ziurrenik beteko ezpada ere, bai adierazi horra aipatzen dela, pankartak espazio publikoan jartzen dienean eta bar, hor epe bat aipatzen da, epea 10 egunekoa da, edo ekitaldi bat antolatutako ekitaldi baten publizitatea baldin bada, eta logikoki ekitaldi horrek data bat baldin badauke, urrengo egunean ja suposatzen da kendu daitekela, eta astero udaltzainek jarraipena egiten dutela, bai argazki bidez, egunetan ze jarri dan, eta 10 eguneko epe hori, esaten dizut, egon daiteke kasun batean betez dani, baina astero zerbitzutako delegaritzan biltzen dira, eta jarraipen hori egiten da, 10 eguneko epe hori, eta 10 eguneko epea pasatzen danean, garbiketa zerbitzuari esaten zaio, honek 10 egun iraunditu eta kendu eta garbitu mesedez. Ez da izango munduko bena, 1982koa da, eta eguneko honean betetzea, beste guztiak bezala ziurrenik ez da beteko, baina epeari eta dagokionez,
bueno, badirazi bai betetzen dela eta jarraipena egiten dutela astero. Bueno, guk zuk esan bezala eta Iñaki komentatu duen bezala, desde luego beharrezkoa ikusten deu ordenantza hori eguneratu behar dela. Egia da, epe bat jartzen ez baldin bazaio, atzenen luzatu egiten dela. Agian epea nahiko laburra ere iruditzen zaku, baina, printzipioz iruditzen zaku epea jarri beharren daula, eta gero, beste alde batetik, nik ez dakit, seguro retiratzen diela 10 eguretan, eta ordenantza kumplitzen dela, eta hori, baina azken baten herrik dauken sensazioa da, herri hau gerozta zikinago daula. Eta, Iñakik esan duen bezala, si no la cogemos al toro por los cuernos, pues así vamos a seguir. Guk, desde luego, baiezko botoa emango deu, eta lehen hasten baldin bagia, epea motxago izango da. Bai, esan nahi dut, nik uste tortenak ados egon gaitezkela, baino epeak gure buruari jartzen baldin badizkiogu guk egin behar dugun lanarekiko ondo, eguneratuko dugu ordenantza, eguneratu dezakegu gu guztion adostasunetik, baino Iñakik aipatzen zon eragileekin parte hartze bat eta hartu eman bat eta elkarrizketa bat ez baldin bada ematen eta Iñakik beak adierazten zon, badaude ordenantza jasogoak, landuagoak, elaboratuagoak beste udaletxe batzutan, eta gero errealitatea da ere, esan ordenantzak bere kabuz ez detuzte egoera irauliko dunik. Hor ere, bai, jarri gaitezke badakigu baita momentu batzutan efektua zein dan, eta gertatzen dena batzutan ere bada, kenduta berriak okupatzen dutela leku berdina, baina espaldin bada momentu batzutan parte hartze hori o dialogo hori sustatzen, irutze zait momentu batzutan guk onartzen baldin badugu ordenantza berri bat epe motzean eta parte hartze hori gabe lortu dezakegun efektua kontrakoa izango dela. Eta hori ere nik ustet kontutan eukitzeko zerbait dela. Ordenantza egin daiteke, baino ordenantzak bakarrik ez du egoera aldatuko. Bueno, nosotros entendemos que efectivamente es muy importante la estética también para la propia calidad de vida de los ciudadanos, ¿no? Partiendo de ahí. Y que efectivamente pues sí es conveniente hacer este tipo de revisión y de entrar al detalle en todo lo que se pueda y pues efectivamente que sea algo participativo, consensuado, dentro de esa vía que es la correcta, a nuestra manera de entender. Pero yo creo que hay dos cosas aquí. Una, por una parte dices que los nuevos concejales que entren tengan ya algo, ¿no? Y yo digo, ¿y no es mejor que les dejemos a los nuevos concejales que ellos sean los que tengan ese proceso participativo con la ciudadanía y con aquellos sectores que son los que más carteles y pancartas puedan poner, por ejemplo, para que ellos mismos tengan esa determinación? Yo creo que a mí me parece más interesante. Pero en cualquiera de los casos tampoco le vemos ahora, en este momento, y vistas las elecciones en mayo, oportunidad para poder hacerlo en ese pedazo tan breve de tiempo. Y nos parece que sería forzar mucho esa situación. Nosotros pedimos, como grupo, le pedimos al Grupo Socialista que retire la moción y que la presente a la próxima legislatura. Eso sería para nosotros lo más interesante. Y si no es así, pues que se adopte un compromiso para que se inicie entonces ese trabajo. Pero desde luego ahora nos parece que es lo más oportuno y entendemos que es necesario e importante, pero si hay un compromiso entre todos los grupos políticos de empezar a hacer ese trabajo para que efectivamente el nuevo ayuntamiento que entre, los nuevos concejales que entren, tengan algo que decir al respecto, pues me parece mucho más interesante. Si el plazo de tiempo es un impedimento y un obstáculo insalvable, no hay ningún problema en que dure un poquito más el tiempo.
El objetivo un poco era... ¿No funciona esto o qué? El objetivo era tener un poquito, precisamente antes de las campañas electorales y de todo el debate que nos podamos enredar ahí, tener ya por lo menos encauzado el tema. Yo no, porque sí sé que en 3 meses muchas veces para un proceso participativo pues se hace corto. Hemos hecho procesos participativos con el puerta a puerta de menos tiempo también. No digo que se tenga que repetir. 3 meses yo creo que es posible, pero bueno, si hay que alargar el periodo tampoco tengo ningún inconveniente. O sea, tampoco tengo ningún problema. El hecho es que se abra ese espacio. Y a mí sí me gustaría participar en ese espacio. En la legislatura que viene, vete a saber lo que puede ocurrir. El futuro es... Entonces, sí me gustaría abrir ese debate, sentar ciertas bases para que los que vengan, o los que vengamos, podamos seguir un poquito la estela que se ha abierto ahora, ¿no? Pues nosotros sí vamos a votar en contra, pero no porque no nos parezca importante, sino porque le vemos un punto incluso de oportunidad electoral o electoralista. También porque ya sabemos que es un tema que genera ampollas y dices, bueno, pues igual no es el momento. Hemos tenido la ordenanza desde el 92, fíjate tú los gobiernos que han pasado desde entonces hasta ahora y no sé, nadie le ha metido mano al tema. Y no es porque no creamos que hay que hacerlo, es todo lo contrario. Entendemos que hay que hacerlo y nosotros lo hemos dicho más de una vez, qué importante es la estética en un municipio, ¿no? Por esa calidad de vida y por un sosiego que pueda dar a todos los habitantes del municipio. Pero no me parece que, y a menos de recibo además, que ahora en pleno, que aquí entra octubre, a diciembre, mayo las elecciones, no nos parece. Entendemos que sería más conveniente y aceptando ese compromiso de hacer ese trabajo, pues bueno, pues que se haga después de la... que se haga después de... No, aquí no es un compromiso. Aquí dice, de manera inmediata procede al Gobierno Municipal a la elaboración participativa de una ordenanza regular de la convivencia de ciudadanos, etcétera, etcétera. Entonces, no pone de manera inmediata. Bueno, no sé, a nosotros nos parece que en ese caso, y no somos efectivamente que a quienes nos llega el mandato, pero nos parece un poco... Insistimos en que se retire la moción con ese compromiso de hacer entre todos los partidos y todos los que estén y los que vengan, bueno, y los que quieran participar, que aunque no estemos Iñaki, no tenemos por qué no participar, ¿no? Digo yo. Ez, bakarrik esan, 2018 urten saiatu ginela gai hau bideratzen. Hondakin mailan eta gaia hontan sartzen zen, akordatzen zen bezala, ez ginen kartelen gatio hasi gai honekin, baizik eta herri erdindaren solar batzu zerelako, adibidez, Astokalen dagon solar hori, edo hortxe dagoen beste bat, bakizun, Arraindegin paren, eta horrekin, hasi ginen horrek, esaten herri erdi baten ezintzala horrela mantendu, eta nola egin zeiken erraminta bat behartzola udalak, hori ondo, bere nagusiri ondo mantendu dezan. Eta hasi ginen horrekin, da gero ja, bueno, heldu nahi izan geniola gai honi, etzan aurreatea, por lo que sea, baina nahet esan gai honi beti kezka egonda, usten dut danon partetik egondala, kezka herrien nola daun, Barandilla nola daun, da nik berdintzat ze jartzen don da, nire iritziz da, beste era batzu darela gaur egun reibindikatzeko, zure gauza jartzeko, edo eskatzen dezuna egiteko, eta hori beste gabe heldu zala. Bai, nik uste, aurreatzen dugu zentzu hortan, bai uste deu, lanketa hori hasi behar dela, aipatu dut, epe horrekin edo, nik uste inkoherentea dela olako prozesu bati epe hori jartzea, zentzu hortan, hasten ditu ingo gea, ikusten deulako lanketa hori hasi behar dela. Muga hortan zibismoa aipatzen da, eta nik uste ordenantzak 82koak ere jasotzen du, eta hori da lortu ez dan zerbait, eta bai lortu beharko litzateke da gutxienez jartzen dunak ardura hartzea kentzeko, ze hori ere ez da betetzen. Orduan, zentzu baten, araututa
araututa, adostuta dago, egon barko litzateke, zentzu baten, batzutan gehiago gustatuko zaigu gutxiago ados egongo gea, baina adierazpen askatasun hortan, bueno, hor muga batzuk jartzea, baina bai ikusita herri ere nola dagoen eta zibismoa aipatzen da, garbitu, zikindu dinamika hortan, plazan ere gertatzen da, aipatu da baita pleno hontan beste hainbatetan, zibismo hortaz hitz egiten dugunean eta elkar bizitza hortaz hitz egiten dugunean, igual, bai, bere garaian publizitate bezala jasozan ordenantza, zibismotik nik uste gehiago joan barko litzatekeela, elkar bizitzatik, jarri bai, baino kendure bai, ze gertatzen da beste gainerako espazioetan eta beste zikinkeria eta beste gauza askokin, ez? Orduan nik uste bai, hasi behar gehala, baina bai insistitzen dut, ez baldin badegu lortzen, euneko adostasuna ez da izango, baina foro hori sortzea, elkarrizketa hori sortzea, gehien bat, pankartak jarri ditzazketen eragileekin, zaie izango dala gero emaitzaren bat lortzea. Orduan, hori, gu bai hasten ditukoa, uste dugulako, inmediatamente, bai, hasi behar da, baina esan dakoa, hasi beharko da, foro hiek sortzen eta horren inguruan hitz egiten. Botoak, abstentzioak, aurkakoak, Vale, zazpigarrenetik, bai ez, oire iguala da, berdina da, ingera da. 13. puntu arte ingerak die. No, komentatzen nun, zazpigarrenetik 13 ustet, ingerak die, egie da, dagola hor 8. eta 8. Zuzenean adirazten da, kuadrilei onartzea. Hori berez ingera bat baita zan, hor badakizuelako urtero, ordiziko ohitura izan da, kuadrian eunetan egondan tradizioa mantentzeko kuadrilla bakoitzak bere txaranga edo ekartzeko hor, bazeon dauden beste asko bezala laguntza bat zegon hor urtetan eman dana, arautu gabe, oinarri gabe, irizpideak eta jarri gabe, orduan, saiatu da aurten txukuntzen, baino, bai, jarri dira irizpide batzuk, badaude baita ere kuadrillaren partaiden arabera ematen da gehiago, gutxiago eta bar, baina hori dena ez dago jasota ez deialdi baten, esan dezagun ez dagoela araututa, bai urtez urte egiteko modu bat egon da, baina beste 1000 gaietan gertatzen den bezala, ez dago etzegon jasota, zegokien deialdiarekin eta bar, eta deialdiak naiz eta ez jaso igual besteekin konkordantzia bat hori da. Kuadriei eta ematen zaren laguntza hori eman zan, baino kontu hartzaietzatik bai ingera bat irikitzala, adierazteko hori urrengo urtetan mantendu nahi baldin bada, beste modu batea jaso behar dala, arautu behar dala, partaideak, beste laguntza guztiekin egiten den bezala, bere deialdia egin, oinarriak jarri eta gero egin beharko dela, ez? Badaude zenbait tradizio azkeneko, lege aldaketakin eta administrazioak eduki behar duen prozedurekin, geroz eta zailagoa bilakatzen nahi dienak, baino, saiatuko gea aldanenen, aurten lortu da, datorren urtera begira behintzet bideratzen eta egin barrien aldaketak egiten. Vale. 14. puntua da dekretuen berri ematea. Ez dago ezer. Galderreguak.
amaitu emango dugu orduan.